Ibarrondoko erreka. Argazkia egin ondoren, aldapan gora abiatu gara. Mendi ederrak ikusi ditugu, larre gozoak, baserriak eta bordak. Gozamena izan da. Oihu bat aditua izan da Euskaldunen mendien artetik. Eta etxeko jaunak bere atearen aitzinean xutik. Zer nahi dautet? Eta xakurra bere nagusiaren oinetan lo zegoena altxatu da eta karrasiz alta bizkarren inguruak bete ditu.